oso pozik gaudela, egia daune, ba, latzak eta gogorrak pasa ditugula, baino, bueno, azkenean, ba, denborak bakoitza bere lekuan jartzen du, ez? Eta arrazoi eman digu guk, egin genuelako, azkenean egin genuen gauza bakarra izan zen gizartearen defentsa bat. Bere aldetik, bueno, uste baita ere, garai zaio pasaitugu, urte gogorrak izan dira, eta gure ondun ondienak, eta laguntzen ondien danai ere eskarrak ematie gaur, ba, iruten zait importanti dela, hemen zaudeten hoi, eskarrak eman, hemen ez dauden jende asko baita gurekin egon dana, ba, bestu gaituna, momentu zaietan baita ere, eta nik uste dut baita ere importanti dela hori, gure arteko elkartasune horrelako egoeratan. Eta horren bestez, sententziak argi uzten du, Euskal Herria Bilduren jardun politiko guztiaren helburua zela, Gipuzkoar guztien interes ekonomiko, ingurumenezkoak eta osasuna bera babestea eta zaintzea. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek defendatzen zituzten interesak, edo hobeto esan defendatzen zuten interes bakarra ordea, beste bat zen. Herrialdeko eta kanpoko, elite ekonomiko eta enpresarialen interesa babestea. Oso adierazgarria den beste zerbait ere esaten du sententziak. EAJ-ko eta PSE-ko ordezkariek jakin bazekiten ez zirela ondo jokatzen ari. Interes jakin batzuek ari zirela defenditzen soberan zekiten. Eta horren bestez, Gipuzkoarren interesen aurka ari zirela ere jakin bazekiten. Bazekiten gaizki jokatzen ari zirela eta Euskal Herria Bildu berriz ondo. Sententziak esaten du, hartutako norabide okerra zuzentzeko aukera ere izan zutela, baina nahiago izan zutela ez egin, nahiago izan zutela bankuen eta eraikuntza enpresa handien interesak defendatzen jarraitu eta horretan tematzea. Arazoa berbideatzeko eta soluzioak bilatzeko garaiz gaudela eta aukera badugula, uste dugu. Gai guztietan bezala, honetan ere, Gipuzkoar guztientzat onena izango den soluzioa aurkitu behar dugu. Konfrontaziorako bideak baztertuz.